Isare Microgrid Gipuzkoa. Energia elektrikoa funtsezko zerbitzua da gizartearentzat. Hortaz, eragin zuzena du hiritar guztien ongizatean. Argindarraren eskaera gerota handiagoa da bai etxeetan, etxe tresna elektriko gehiago, klimatizazio sistemak, bai enpresetan, ekipamendu gehiago, segurtasun handiagoa, argiztapena, eta horrek gaur egun goranzko joera azaltzen du. Ezin ditugu ahaztu klima aldaketaren arazoa eta egungo azpiegiturak areagotzeko zailtasunak, baina goranzko joera horrek agerian uzten du sare elektrikoaren kontzeptu berri bat behar dugula. Mikrosareek iraultza eragin dute energia elektrikoaren sektorean, haiei esker energia modu eraginkorragoan erabil bai daiteke. Mikrosareak etorkizuneko irtenbidea dira. Europar Batasunak honako 3 helburu nagusi hauek erdietsi nahi ditu 2020rako, pentsaera aldaketa hori lortu ahal izateko. Gipuzkoak mikrosare bat edukitzeko aukera du, teknologia propioa izango duena. Helburu hauek ditu: epe laburrera, produktu eta sistema berriak sortzea; epe ertainera, aberastasuna eta enplegua sortzea; eta epe luzera, eraginkortasun energetikoa hobetzea eta garatutako konpetentziak eredu bihurtzea nazioartean. Gaur egungo sare eredua. Korronte elektrikoa banatzeko egun erabiltzen den eredua zentralizatua eta zurruna da, energia sortzeko zentro handia kudeatzeko diseinatua. Gaur egun, energiak distantzia handiak egin behar ditu sorlekutik irten eta kontsumitu oiten lekura iristen den arte, baina horrek galera asko uzten ditu bidean. Horrekin batera, energia elektrikoko kantitate handiak gordetzeko dauden zailtasuna kontutan hartzen baditugu, beharrezko bihurtzen da energiaren kontsumoaren eta sorkuntzaren arteko erregulazio iraunkorra eta zehatza egitea, etengabeko orekan jardunez beti ere. Funtzionamenduaren fidagarritasuna lortzeko batez ere egiten dena hauxe da: ziurtatu sistemak sobera sortzeko ahalmena izatea, egon litekeen eskaerari erantzuna ahal izateko. Horrek energia xahutzea dakar. Etorkizuneko sareak malgua izan behar du. Baliabideak optimizatu behar ditu, energia aurreztu behar du eta biltegi sistema eraginkorrak izan behar ditu. Eta behar horri erantzuteko jaio da Isare. Isare energia termikoa eta elektrikoa banatzeko ekosistema txiki eta aurreratuak dira eta tokian beran autogestionatzen dira. Horregatik, energiaren banaketa sare publikora konektatuta zein sare publikotik isolatuta funtziona dezakete. Mikrosareak sistema inteligenteak dira eta egun indarrean dagoen sare ereduaren arazoak murrizten dituzte, eta horrez gain, lurraldean dauden baliabide bereiztagarriak aprobetxatzeko bide ematen dute. Horregatik, konponbide bideragarria da eta onura ekarriko dio ingurumenari, baita gizarteari ere. Isareren bidez, energia modu eraginkorrean kudeatzen da, teknologia digitalaren bidez behar den tokiraino eramanez eta energia iturri berriztagarriak integratzea sustatuz. Egun dagoen sistemarekin, energia kantitate jakin bat norabide bakarrean igortzen da, eta parte bat kontsumitu egingo da, baina beste parte bat galdu egingo da. Isarek energiaren kudeak eta optimizatzen du. Sobera dagoen energia berriro erabiltzen da, eta haren beharra dagoen beste norabaitera bideratzen da, edota gorde egiten da. Egungo sareak ematen duen beste arazo bat, egunez eta gauez dagoen eskaeraren arteko alde handia da. Horren ondorioz, sareko hainbat elementu deskonektatu egin behar izaten dira energia eskaera txikiena dagoen orduetan. Horrela, energia sortzeari uzten zaio, gerora ere beharrezkoa izan zitekeen energia alegia. Beraz, energia hori galdutako energia da. Isarek modu eraginkorrean kudeatzen du energia. Baliabideak optimizatu egiten ditu. Energiaren banaketa modu automatizatuan eta aurreratuan egiten da. Energia aurrezteko, kostuak murrizteko, energia lortzeko azpiegiturak optimizatzeko eta gidagarritasuna areagotzeko helburu argiarekin. Isare Gipuzkoarekin lortuko duzu aberastasuna eta lanpostuak sortzea, teknologia aitzindariekin irtenbideak sortzea, energiaren erabileran baldintza ekonomikoak hobetzea, ingurugiroan oreka handiagoa, ibilgailu elektrikoaren erabilera sustatzea.